Eta dezagun bat aurtengo leloarekin. Sentitu, prestatu eta batez ere ekin. Aupa euskera dira eta aupa Lasarte Horia. Goza ezazuela gure maratoia. Aupa gure txistularia. Gora, Lasarteko txistularia. Jolasean eritzen gira nahi malagun, eta herri osoa gosaltzera eta literaturaz eta idaztea hitz egitera. Elkartuko gara Pablo Barrio, Arkaitz Kano, Ane Labaka, Iñaki Betxarroman, Martin Anso, Joseba Tapia, Idoia Garcés, eta naizta azken momentuan ezin izan duten mailan egon, baina beraien lana ikusetan entzuko dugu ere, Itzalgain, Bea Gizabal eta Ixia Rozas. Irakurri txokokoek irakurri eta erakuzko lan batzuk eta beraien akoretak egongo dira. Askotasuna, antzerkia, ikusentzunezko bidoia, kontaketak. Artikulua batzutan motz gelditzen duzu. Lan horiek ere kazetaritzatik abiatutako lanak dira. Musikalidade bat egon behar du, edo ritmo bat, edo... Hitzen sonoridadearekin, hitzen forma. Esateko modua, gorputzarekin laguntzeko modua. Errepikatzera etortzeko arriskua. Kantariekin lana egitea, adibidez, zoragarria da. Ongi hartzen gaituzten Euskaldunok Madrilen. Mira esker, rondo pasau! Herri, menpekoa gara. Jaten dugu gehien txonak kanpoti datorkigu. Etxeko lana badozkagu, sakonak, eta bitartean, hemen ditugu, sabela eta bihotza betetzen dizkigutenak, goxo, gertutik. Maratoialdiak hiru sare sozial, 3 perfil dauzke, bat Facebooken, beste bat Twitterren, eta momentu honetan indarrik gehiena daukena da Instagrameko kontue. Sare sozialetan, Twitchen, sare sozialetan euskararen presentzia sustatzen gabiltzan enean, pues honek ere egon behartula, eta nabil hori gauzak egiten. Maratoia ere egon dadin, sarean. Berriz nahi dugu, palmondoa, okendora, ekar dezaten. Ze iluminatui, okurritu zitzaion, hori hortik entzia. Sei urte pasadia Euskal Maratoia ospatu gabe.
Opa Euskal Maratoia 2022. Eta ondoren gainera daukagu gurutzaldia. Sakrifiziozko unea, guria Euskaraldia da. Non jaio ziren ahobiziak eta belarri prestak? Usulbide? Ahobiziak ze konpromesu hartzen du, nire lehenengo hitza euskaraz izango da, eta ulertzen duenarekin euskaraz jarraituko dut beti. Ikisnik jarri behar dugu hain, lasai. Zure ahobizi txapak elektronifikatuta. Euskara ez da ikaste. Nork esan du hori? Non dago buru biga? Gure baitan. Gure baitan. Gure baitan. Gure baitan. Gure baitan. Katu. Ba omen dago gai bat, Euskal Jaiak, ikastetxeko eta prest etorri dira. Abordatzeragoaz, Bilboko mai jaiak irribarrez, agurtzen du abustua, antzarretan busti gaitezen bertan, uda bukatzea da. This is the fiesta, Euskal Herria living the fiesta. This is the fiesta, every day is Jai alive. This is the fiesta, Euskal Herria living the fiesta. This is the fiesta, every day is Jai alive. Hori! Hola, bai! Ana eta Pello, Santana eta San Pedro, Pello. Bilbora izatetik, beste aldera pasatzara. La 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 Atuan naza. Ni badakizu sentitzezu uduritasuna. Uduritasuna sentitzezea ze inbedezu maratoia, euskara maratoia Lasarte Oriakoa. Eta zu daukazu uduritasuna zein nahi ezu maratoia ondoin. Zu lasaitu behazea, eta otako inbedezuna da atuan naza eta bota. Atuan naza. Eta itzegin euskeraz, maratoia eta maratoia eta gero ere bai. Errekado zinginalelak leku umentxoako oko ditu. Eta hemengo aritza baino azkarrago azten da. Gaztetan, zuaitzonen ostoak
Simelkorra dira. Simelkorrak esan nahi du lehortu arren zuhaitzari lotuta jarraitzen dutela martxora arte. Bere egur lorapilatsua eta ez horren gogorra altzariak eta kupelak egiteko erabiltzen da. Zuek lan guztia euskera zeite zuen. Bai. Zeiten dezuen, kontatuko diguzu. Adin guztietako ikasleak ditugu musika eskolan, eta gaur jotzeko 5 kanta prestatu ditugu. Noiz hasi zinaten euskara batzordean? Ni aurten hasi naiz, baina hemen daude jendea DBH bin hasi zidanak. Ikusi genuen ikastolan ez dela erabiltzen euskara asko, eta orduan ekintzak taula egiteko euskara gehiago zabaltzeko. Zenbat pertsona zaudete aurtengo batzordean, gutxi gora bera? Aurten 8 pertsona. Gazte klubari bere partea manda, kuadrilategi, nik uste hemengo gazte gehienok pasa egun programa bat izan dela, esan bezala hainbat eta hainbat programa ditutxakunek, institutuarekin, baita udalarekin ere. Amarondu, sentitu, prestatu, ekin... Euskararen maratoia! Balakizu, zer Paulita zaren zu, dirdirka, zeruan, helikopteroa dirudizu. Masusta zorgin txiki, matxin saltoa paña. Ez du, sekula, maite zaitu dala, zurekin gauta egun, amesten dudala. Eren zuge bihurri, begi edarra laia.
izan inurrien desfilea izango dugu. Ia kantatu ezin gaur kantua nauzu, zara naiz gara. Guztik soilik izara, gaur kantua nauzu, orain bat gara. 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 Bihar kantatu ezin gaur kantua nauzu, ¡Opa dentro, Pollote! Gaur afalduko deunan, gaur bazkaldu deunan, atzian lanian ibilian, sukaldari taldea. Oe, Sanchit. Lasarte horian leku askotatik etorritako jendea daukau eta horrek aniztasuna eta oso positiboa da herriantzako, baina aldi beren iruditzen zait hizkuntza perspektiba batetik errealitate horri behiratzea oso garrantzitsua dela. Euskal Herrian 5 urte dituzu. 4 urte barru, laufak zortzikotea! Gero parraunan ibiliko naiz. Maite duzunarekin gozatu, askatasune galak zabalduz, zure nortasunez eskutatu, barruko gogoa tarrikatu. Maite duzunarekin gozatu, askatasune galak zabalduz, zure nortasunez eskutatu, barruko gogoa tarrikatu. Izango da galdera konkretiko batzuk erantzutea. Txikitako maitasun platonikoa. Euskaldunak bagara baina, ez gure hizkuntzaren etxiz euskaraz bizitzei baina. Euskaldunak bagara baina, ez gure hizkuntzaren etxiz euskaraz bizitzei baina. Euskaldunak bagara baina, ez euskaraz aritzeko baina. Euskaldunak bagara baina. Txalo, bero bat! Eta nahi bat zehetzea ju, jute zehetzea. Zer ez dago problemi, ez daukazui prezioak gau pasa, ez daukazuin beharai. Zuin behazea ondo pasata bizto. Agur. Qué pasada, Fucking amazing. Mi esker. Gaizkiz bait, zu lehendabiziko sortzikotean izan zina. Irekin batea, noski, eta bi datzea gointzen, baina baita ni ere, Pasadia urte batzu. Baina batik hemen bizirik daudela eta hori da importantzena. Eta gainera aurrekoan nengoan bezalaxe, txiskuarekin batera. Bizente, historia inen nun? Historia horretik egiten ari gara. Aldatxurrea! Luzoia jartzea!
Oain erakutsiko dugu, ze politia den. Euskal Herrian ez da ikusiko alakorik. 1956 garen urtean Errepublikaren defentsan kolpisten aurka borrokatu zutenen oroimenez. Salda bero-beroa, eutxi goiari. Goxo aldo. Bai, espeziala. Osasuna bai. Eten bat egitea bizitzan, barrura begiatzeko eta gorputza kontutan hartzeko. Zer ez dana reflejatzen korputzean, ez? Askotan giltza hori da diafragma eta arnasa, eta gu saiatzen gea pixkat norberak eramatea giltza hori. Nondik atzatzen zuen darrak, Rosa? Ipar martxatik. 150 margeala taldian. Baina ez geha guztik bat ibiltzen. Igual, ez dakit 50 edo... Oroigarria, Intza eskola, pelota eskolantzat, txalo bero bat entzat. Ze garrantzia dauka zuentzat
hemen gaur eotek, sega eskolako gaztetxoi denak, nerea bainat. Bueno, kaletikan eta abiatuta gaztelura guretzako garrantzitsua izan zen, gure alabak eta herrin ere bai erlazioa eta saretzeko. Txikia eskuareakin hemen dago prest, belarra biltzeko. Ta gure alabak ikustia, jakitia belarra ikusi eta ja bereizten hastia ze belar klaseo, gutxinez belarra nolakoa dan ona, gorra, biguina, hau, bueno, pues, gauza eharra da bentsat. Eskerrik asko, Lasarte arkirolariei egiten diguzuen omenaldi honengatik. Hasi nintzen Lasarten hemen, Buruntzalde ikate klubean. Nik errealera nintzen, jasen dituen errealeko arrobiko talde guztiak, lehenengo taldera iritsi arte. Bueno, azkenen gauza oso polita eta oso eskertua azkenen herriko jendeagatik. Hemen digueltan elkartuko naiz zuekin. Kontxako bandera, liga... Bai, gutxik esango dute hoi. Denba gutxin gauza asko pasaia. Gauza asko. Laguntasunak, disiplina, gauza asko. Aupa gure kirolaria! Aupa! Aupa euskera! Aupa! Agus, da nola izan erokeri jau? Behatzigarrena dakizuen bezala izan zen erronka berri bat. Berak sortutakoa berarentzat. Tene bilo hemen, aurtengo 8 da ona. Etxe fuerua botatzen, letamendik anaiak. Herrian zeuden Lasartearrekin konexioa zuzenean. Armairua, belarri prest, ahobizi, konpromesua, esperimentua, maratoiak malio du benetan hizkuntza ohiturak aldatzeko. Babarrun jana plan ona data, denek behar dugu goza, tripata buru elikatzeko, baita oso aproposa. Gure elkartea zein den azaldu, nahiean hartu dut holtza, gugan aurbildu nahi baduzue, zuek ez sentitu lotxa. Elkalu lertuta babestea, baita bizitzaren poza, baita bizitzaren poza. Bizibozaren eta elkartasunaren zatia. Okendo zinema taldea. Zein da pelikula jartzeko egun egokiena, ordu egokiena. Eta bururatu zaigu erreferendum bat ingen nahi genula. Eta horretik jarri dizuegu hor, plateran ondoan, bakoitzantzako txarteltxo bat. Igo daitezela mesedez,
Ikeneko lantaldekoak, txalo bero bat. Lasarte Horiako ikus entzunezkoen arlo ezberdinetan lanean ari diren emakumeak dira. Irudia eta hitza lanabes hartuta, istorioak euskaraz eta begirada feminista batekin eman nahi dituzte. Zuekin hori hartetik, Olga eta bere ikasleak, mesedez. Eta hortik aurrera, bai egin ditugu ja 5 film labur. Azkenekoak izan dira dokumentalak, eta bilak egin ditugu Lasarte inguruan. Baina gero pixkat atera gila gazte ginean ateratzen, eta gustatuko ginen. Erentzi bat jaso gendun, gure eskola horiek izan dira. Oso ondo babestuta nago, lagun talde lankide zoragarri batengatik, ez? Jarraitu behar dugu egunerokoan, holtza hartzen. Bueno, aber humorean, ez, feminismoak garrantzia daukan, bainoski ikuspegi beste bada eta beharrezkoa da, baina humorean, maratoian, euskaran, herrigintzan, politikan, bizitzan behar dan ikuspegi bada. Txintxarriko laguna deituko ditugu. Kristola nahi dezuela, marategian zehar, eta beretan dala oso itzaleko lana, atzeko lana, baina, bueno, pixat agerin jarri nahi genula, eta azpimarra bat eman nahi geniola zuek iten dezuen lanai.
Ai, Rebeka, Ze, bukatu da. ze bukatu da? Euskaraldia, Euskaraldia bukatu da? bai. Ez neska? Ez. Euskaraldia orain hasten da. Benetan, egia. Ze euskarak ditu, 365 egun. Hori da, gehiago esango dizut, euskara gure baitan dago. Gure baitan, Gure baitan, tan, tan.